San Francisco zen leku... Hemendik ikusita geroago nagusitu nahi zenean, begiratu dut. Monje izugarrizko frantziskotarrak ziren, baina frantziskotarrak pobreziaren kontu hori eta hori astuta zeukaten aspaldi. Ez dakit inoiz izan duten, baina gureak ez behintzat. Gurei beti aberatsak gustatu zitzaizkie gehiago, eta hori edonondi begiratuta. Monjen artean ere konturatu nintzen, geroago konturatu nintzen, nok irabazi gerra kanpoan ak agindu barruan. Eta monjo kolegio hortan horixe gertatzen zen. Fasistak ziren monjak agintzen zuten. Fasista amorratuak diot. Guri kolegioan otoitz egin arazi egiten ziguten gorriek hildako jendearen alde. Juduen kontra, protestanten kontra. Noski, ez dizkizuet kontatuko, zerrulako historia kontatu bizkiguten, Madri itziar gogatzen dut, zarauzko batek, gero atera zan monjatik. Ak kontatzen zizkigun adibidez, masoien kontuak. Masoiak ziren, ostia sakratua hartzera jun, gorde atera, nire problema beti zen numitaren, eta nola gordeko dute? Teknikoki ez noan ulertzen oso ondo. Atera, eta gero orman kontra itxatxi. Bat, bi, hiru, lau, bost, holantxe gordetzen ostiak, ostiak giltzatuta etxian, eta egun baten etxera doala atea zabalduta. Odolez dariola orma guztia. Ostietatik odolak. Estilutako kontakizunak egunero kolegioan. Nire 9 urte, 59an, 60an, segura haurtzaroaren kontakizun terrible horietakoak.